Bueno, behin bazkaldu dugula, arratsalde honen esateko moduan gaude, baita jardunaldi hauen edo jardunaldi honen bigarren zatiari indarbetean heltzeko moduan ere, eta azken bi hitzaldiekin hasiko dugu arratsaldeko saioa, bigarren zati hau. Unai Paskualen eskutik izango da, hitzaldi horietako lehena, Yorkeko Unibertsitatean ingurumen ekonomian doktorea, eta azken 13 urteetan Ikerbasqueko ikerlaria ingurumen aldaketa globalaren, ekonomiaren eta gizarte hausten arteko loturak aztertzen ditu, beti ere iraunkortasunaren zientziaren esparrutik. 125 artikulutik gora idatzi ditu, nazioarteko aldizkari zientifikotan, BC3 klima aldaketa ikergai zentroko kidea da, baita Nazio Batuen erakundeko IPBES, bioaniztasunari eta ekosistemen zerbitzuei buruzko plataforma gobernu artekoko kidea ere. Hori, Unai Paskual, eta gaurko azkenengo hitzaldia Elisa Saiz de Murietarena izango da. EHU zientzian doktorea da bera, baita geologian lizentziatu ere, EHUko irakaslea, ekonomia aplikatu departamentuan, mundu akademikoan murgildo horretik baina, hainbat urtez, sektore pribatuan eta publikoan lan egin zuen, esaterako Eusko Jaurlaritzaren ingurumen eta lurralde antolamendu sailan. Bera ere, BC3 zentroko ikertzailea da, eta esperientzia zabala du aldaketa klimatikoaren arrisku analizian. Unai Paskual, zanandako moduan, arratsaldeko saioa zeurekin hasiko dugu. Klima aldaketaz eta bertako eredu soziodemografikoan izango dituen eraginak aztertuko dituzu. Zelako eskenatokiak aurreikusten dira hor? Bueno, entzuten da, za? Bai. Demografikoki, nik uste, debagoiena eta Euskal Herriak, bueno, Euskal Herri batazbesteko batean kokatu ezakegula debagoiena hainbat arlotan, bai? Egitura demografikoa, osasun arloa, hezkuntza, Debagoiena ez da alien bat Euskal Herrian, esan nahi dut, bai? Badira Euskal Herrian hainbat leku oso bereziak izan daitezkenak demografikoki. Zaiteke, ez dakit, Bilbo ondoan egon daitezken auzo batzuk, eta hor, ba, immigrazio tasak ezberdina dira, badakigu zergatik, bueno, pentsa dezakegu. Eta, bueno, Debagoienak ere badauzka bere ezagarritxoak alde horretatik ere bai, baina esango nuke, hori, ba, Debagoienan gertatu daitekena aurreikusita klima aldaketaren ondorioak zen izan daitezken, demografian eta adiez osasunean, ba, Euskal Herrian gertatuko denaren isla bat izango dela. Osea, isla da normal bat, ez dula izango horrela ezagarri oso berezirik, bai. Orduan, 20 minututxutan, pixkat, pintzelada batzuk, bai, demografia, guge horren parte, bai. Demografia azkenean da, pixkat, gizarte baten egitura nolakoa den, ez? Pixkat, aztertzen duen gaia. EAE, Erkidego Autonomoko Demografi aurreikuspenak kontutan hartuko bagenitu, bi mezu, oso simple, bai, bai, egon daitezke gehiago, eh? Baina klimaldaketarekin zer ikusia izan ditzazketen bi. Bat, dakiguna, gure gizartea zahartzen ari dela, hori evidentzia bat da, eta ez da behar grafikorik hori jakiteko, baina evidentzia hor dago, hemendik 10 urteetara gutxi gora bera, 2050, 2055 hor inguruan, ba, 65 urtetik gorako populazioa 7 puntutan edo handituko da. Osea, ia heren bat, 1929-2050, EAEkoa, 65 urtetik gorakoa izango da. Datu oso importante bat, gero esango dugu zergatik. Honek, ba, noski badauzkala, beste klima aldaketatik haratago, beste hainbat ondorio, bai? Baino klima aldaketaz arituko gara. Hemen agertzen, erakusten dizuet, bai. Bueno, apiskat, hori, ba, adin horretatik gorako pertsonen proportzioare, egitura demografiko guztian, ze nolako izango denez. Ba, nahiko Europarekin nahiko ere antzeko, eh? Hau ez da guk daramagun egitura eta dinamika demografikoa ez da oso ezberdina Europako batazbestearekin alderatuta. Debagoienan ere ez. Ba, Debagoienan hartuko bagenu adibidez 65 urtetik gorako portzentaia hemen ikusten dugu jadanik gaur, eh? Lehen aurreikuspenak bota izkizuet. 2050-era 7 puntu portzentaian handituko dela. Eta oraingoa zein da, adibidez Debagoienan. Ba, bueno, ba, iaia, ba, 1.24 edo, 1.25 pertsonen 1.24 gutxi gora,
barkatu, 75 urtetik gorakoa zaretela, bai? Eta bataz beste 7 puntutan igoko balitz, hemen ere, bueno, bai, bagaude, eren horretan, bai? Eren bat, jubilazio garaian egongo litzateken, talde demografikoa izango da. Hori jakin, hori badakigu, bagenekien, intuizioa bageneukan, datu hori, bueno, interesgarria da, eta ere badakigu, birtzortze tasa edo naturala, zenbat jende hiltzen da, zenbat jaiotzen dian, hor efektu netoa, Euskal Herrian nahiko txarra dela, bai? Ez, gure populazioa bertakoa ez dela hasten, ingelesez ateatzen zari, baino, beti normalean pertsona bat edo bi behar ditugu erreposizio dinamika horretan gizartea egonkor eta egitura demografikoa mantentzeko. Eta hemen gaude, Debagoienan eta Euskal Herriko beste hainbat lekutan bezala, praktikamente zero edo negatibo. Bai? Osa, populazioa galtzen ari gara alde horretatik. Bai? Orduan, noruntz goaz, jende gutxiago edo antzeko edo pixka gutxiago eta azarragoa. Hori izango da, Debagoiena, hemendik 10 urtetara. Bai? Bada eta gehiago izango da. Immigrazio tasa, ze Euskal Herrian populazioa pixkat gora efektu netua positiboa baldin bada, ez da jende gehiago jaiotzen ari dalako, baizik eta jende gehiago datorrelako kanpotik juten dena baino. Bai? Jende asko dator, batzuk ere badoaz, baina efektu netua, o, efektu garbi hori, orain dira, jende gehiago erakartzen dugula juten dinak baino. Eta hemen, bueno, Debagoienako mapan ikuste duzu, ez? Bueno, ba, Ibarralde batetan, edo Oñatin, edo badirela hor pixka tasa ezberdinak, gutxi gora bera, nik esango nuke, bataz beste, ba, 2,5 pertsona, euneko 2,5 pertsona, gaur egun, kanpotik etorria direla, imigranteak. Nondik hori da beste gauza bat? Etorri daitezke kanpotik, Madrietik, edo etorri daitezke Afrikatik, bai? Edo Morokotik, bai? Eta nire hitzaldiaren parte bat izango da, edo bada, jadanik, hau, foto hau aldatuko dela. Debagoiena nire bai. Baina esan dizue, Debagoiena ez dela irla bat, ez dauzka berezitasun horrela nahikorik esateko, Debagoiena ezberdina da. Ez. Euskal Herrikin konparatuz ez hainbeste, eta Europa batez bestekoarekin ere ez. Bai? Badoka bere industria, zerbitzu ekonomia bat, landa ingurune bat, nahiko, bueno, bueno, bataz besteko harrin konparatu, ez, hori, berriro, ez dela hain ezberdina. Baina, ze gertatuko da klima aldaketarekin? Ba, Europak jasango duen migrazio tasa gora, jungo dela, bai edo bai. Nola esan da, itxasoari ez dago nola muga jarri, ez? Migrazioari ere ez. Eta horrein Mediterraneoan hiltzen dira, tasa, nik ez dut tasa hori kalkulatu, egongo da, ez? Zenbat mila pertsonetik, zenbat iristen diren Europako mugetara, igual zuetako baten batek irakurri du eta badaki. Baina ez da uneko euna, ez da gutxia horik ere. Jende asko Mediterraneoan gelditzen da. Edo, etorri eta berriro emat dituzte, jatorrizko herritara edo auskalo nora, bai? Tasa hori mantenduko balitz ere, badakigu, hau da, matematikoki, gero eta jende gehiago bultzatua izango dela, bereien bizitza, bereien bizi modua jasan ezina delako, edo ezin duten bereien bizi modua mantendu eta ezakate beste erremidorik Europara jutea baino. Bon, lehenengo Afrika zitzeingo bagenu, ze hori da gure polo, erakartzen dugun polo hori, haundi hori, lehenengo migrazioa da barnekoa. Bakoitza bere herrialdean, bai? Gero, herrialde batetik bestera, eta gero ja saltoa ematen dute Europara, edo bai, Mediterraneotik, hainbat bide daude, ez? Honek esan nahi du, ona ere iritsiko diala, Euskal Herriko beste toki guztietara bezala, bai? Badakigu orduan, gure birsortze tasa zero edo negatiboa dela, ez badima beste politika publiko aktiboak sendoak egiten hori saiesteko edo buelta emateko, eta
immigrazioa badaukagula eta hainbat faktorengatik etorriko dela eta horietako faktori biderkatzaile bat klima aldaketa da. Biderkatzaile bat da, faktore bat ez da agian importanteena, baino bada objektiboki bada. Badakigu klima aldaketaren aurreikusten badimo ze gertatuko da hemendik 10, 20, 30, 50 urtetara, horrek egingo duna da jendea bultzatu. Eta hemen jarri dizuet, segurazki jasoko dituzue diapositiba guzti hauek, orduan detaile pixka gehiagoekin, ze evidentzia dago nola klima aldaketak egiten ari den mundu guztian, eta euskagun usta, edo, bueno, nekazaretze sistemen gainbera natural bat, meteorologia, edo egun batetik besterako, edo dauzkagun ziklo gure garia, edo artoa, edo dena dela, behar dute, badukate berain ziklo naturala, eta ziklo natural hori murrizten ari da. Honek zesan nahi du, eta jasnez ari elikagaien espekulazioetaz, edo elikagaien merkatuetaz, ez. Gauza oso fisikoa, horrelako elikagaiak gero eta zailtasun gehiago daukate betiko uzta maila emateko klima aldaketaren gatik. Bai, bai euri prezipitazioa dela eta temperaturak direla eta bar. Eta hori da prozesu bat, oraingoz geldiezina izango dena, martxan dago, jarraituko du horrela izaten, eta horrek eraingo du, bueno, ba, Afrikan adibidez, hainbat zailtasun dauzkat ere, barein elikagaiak eta elikagai subirautza hori mantendu alizateko, askoz ere dependienteagoak izango dira, askoz ere zaurgarriagoak eta jendea jaterik ezaukanean, ze gertatzen da. Badoazela, lehenengo ez, lehenengo krisi politikoak, lehenengo ez egonkortasun politikoak, konfliktoak, bai? Eta konflikto horietatik edo konfliktoa saihesteko jendeak ospa egiten du. Bai? Hori da, normalean, hori da, ekuazio dinamika tipikoa. Vale. Hau, itzaldi hau prestatzen ari nintzela, oza, intuizioak intuizio, esaten non bai, baina nik evidentzia behar dut. Zientziatik, zerbait esaten dugunean, zerretzen gara tertulianoak ez izaten. Eta, jo, izugarri gustatu zitzaidan grafikoa, ikusen, ez dakit hortik atzetik ondo ikusi ahal izango dezuten, baina kriston grafikoa da. Eta 2019an argitoratutako artikulu zientifiko bat da, nun 2005-etik 2014-ra, hau da, hamarkada oso bat, munduan zehar egon diren konflikto gerrak eta horrako konflikto potoloak, mapeatu dira, oie dira puntu, ikusten dituzu horrela puntu itxo, puntu pilo bat, oie dira urtebetean, konflikto potente bat, eta hor badaude erizpide batzuk esatu ez den konflikto potente bat, edo zer ez den, baina hori hortan sartu gabe, eta solapatzen da zelako lurralde, zenolako biofisikoki zelako lurraldean ematen diren konflikto horiek. Ezeagoak edo lehorragoak, hor dago gradiente bat, urdina da, ezeagoa, gorrixka da, lehorragoa, eta ikusten da, zenbat eta leku lehor edo aridoak diren lekuetan konflikto horiek askoz ere gehiago daudela. Orduan, hori batzen baldin badeu, klima aldaketak eragingo dituen ondorioak dakizkigunak jadanik, eta segurazki asko entzun dituzue gaur, bueno, ba ez gea izan behar Nobel saridunak jakiteko hor gertatuko diren konfliktoengatik, bakarri konfliktoengatik, eta konflikto horiek ba, etorri daitezke bueno, ba, elikagai eskaseagatik eta beste hainbat faktore politikoen gatik, baina denak elkarri lotuta daude, normalean, horrek eraingo duna da, demografikoki, ez dut esango, bueno, ez dut esango hitza, ze bestela norbaitik erabiliko du, baina sortuko duena da, presio handiago bat, orain daukaguna, baino, eta Mediterraneo izango da, atea. Eta nola kudeatuko dugu Europak eta Debagoiena, Europan dagoen enean guk denok nola kudeatuko duga teori, ez dakit. Idearik ere ez, hori aukera politikoa da. Baina kudeatu beharko dela, eta behin hemen daudenean, badaukagula hemen erronka oso handi bat, demografikoki, gure herri honetan, honetan eta ondokoetan, eta ia, Europa guztian, hori horrela da. Bai? Eta jabedun izan behar gara hortaz, orain arte izandako dinamikak edo egonkortasun horiek ez ditugula izango, bai? Demografikoki, behintzat. Bale,
hor Bizpahiru printza, bai. Hor nahiko intuitiboak dira eta nik uste mezu nahiko baina evidentzian oinarritutako ere intuizio hori edukitzea ere interesgarria dela eztabaidetarako. Osasuna. Eta gainera eske izan ziaten demografia eta osasuna jo. Vale, ni ez naiz medikua, baina bueno, osasuna osasunari buruz zerbait esan dezakegu. Goazen bueltatzea hasieran esan dudan zehara. Herri hau, eskualde hau eta Euskal Herria gero eta zarrago izango dela. Claro, zarragoa den heinean osasun publikoaren gaineko presioa gero eta handiagoa izango da. Logiko, hai, ez nago zer asmatzen. Ba, ikusten baldin badugu datuak eta munduko osasun elkarteak edo botatako mundu mailako datuak datu erreparatzen badiegu, ikusten da mundu guztian zehar bagola tendentzia bat, adibidez berobola dengatik, eta ikusten hori gaur goizan ere ikusiko zenuten, ba gero eta hilkortasun tasa handiagoak ematen ari direla. Bai, ez naiz sartuko, ze ustet hortaz hitz egin dezutela. Bo, gu hemen eskinatxo honetan gaude, esan nahi du, bueno, zema eta laranjagoa ere, esan nahi du herrialde horietan bero boladen gatik hilkortasun tasak gero eta handiagoa direla, zema eta gorriago. Ba, ez gaude oso leku honen, egia esan. Agia da, Estatu Espainolean edo Portugalora hartuta, bataz besteko bat emango dutela. Baino, seguraski ere entzungo zenuten gaur goizean, bero boladen impactoa ez dela bakarrik 30 edo gradutatik edo 33 gradutatik gora ezakizen bat egun emat egiten dituelako, baizik eta leku bakoitzean erlatiboki gizarte hori nola dagoen egokituta beroari, ba ezberdina da. Eta ezberdina da Sevillako pertsona bat izatea eta 35 gradu izatea egun batetan edo hemengo Oñatiko pertsona bat izatea eta 35 gradu izatea 5 egunetan zehar. Ez gaude dituta, bai? Egokitu behar gara, eta orduan hilkortasun tasa 35 graduen gatik, 5 egunetan, handiago izango da, hemen, Sevillan, baino, beste aldagai guztiak, berdinak baldin badira, sozioekonomikoki ze pertsona den, non bizi den, ze aukera dauzkan, babesteko, eta behar, eta behar. Zientzian, gai hau, osasuna eta klima aldaketa, gero eta gehiago aztertzen ari den gaia da. Hemen jarri zuet horrela, ez dezu zergatik oso, bueno, oso detailekin ikusi behar, baina 2005-tik gutxi gorara honea, zenbat lan zientifiko ari diren argitaratzen gai honen inguruan, gero eta gehiago dakigu, baina oraindik gauza asko ez dakizkigu. Eta batzuk botako izkizuet, badakigu, adibidez, hilkortasun tasa, 65 urtetik gorako pertsonen hilkortasun tasa, zein den aurreikusi daiteke, eta bar, hori nahiko ondo, modeloak nahiko onak dira. Badakigu ere bai, adez, polen alergeniko batzuen urtarokotasuna aldatzen ari dela. Bai? Eta horrek alergia dauzkaten pertsonei, ja horrek ere bauka afektazio bat sistema bakoitzaren sisteman. Hoi, igual ez da hilala biziko goza bat, baina osasuna da, ongizatearen parte bada, da adibide bat, ez? Eta gero, gaixotasun infekziosoen bektoreak, hau da, moskitoak eta beste eltxoak eta tropikoan egon daitezkenak edo Afrikan, ja Europan daude. Europan daude. Eta denborarekin, ona ere iritsiko dira. Eta ez nahi tokatzen zaite askotan, Finlandia edo Noruegako edo Dinamarkako ikerketa proiektuak ebaluatzea, eta hor jadanik ari dira ze bektore, helduko diren, aurreikusten, eta nola egokitu beharko dan osasun sistema herrialde horietan. Eta hori da, Europako iparraldea. Eta gu gaude, Mediterraneotik oso gertu. Hau da, hartuko txe bat, eta 8 ordutan edo, Sevillan zaude. Eltxo batek zenba demora behar du. 8 ordu, sartuko txe batetan, eta listo. Ez du egan egin behar. Ego tren hartu. Bai, hau badator, bai? Eta prestatu beharrea. Gu jakitun izan margea, baina batez ere osasun sistema publikoa jakitun gutxi gora bera bada, baina oraindik ez dago prest. Honi horrela ez daude plangintzarik, oraindik ez dago, ez? Berandu gabiltz. Minutu bat. Bueno, bero golaen inguruan hitz egin deu, bektoren ugaritzearena hitz egin deu, ez badaude ja
hartzaizu edozein egunkari, estatu mailakoak, eta kaparrak, hiruko izu direla kaparren populazioa, eta horrek badauzka ere bere Lyme edo gaixotasuna, eta ba, gaixotasun batzuk hemen genuzkanak prevalenteagoak izango dira, eta lehen etzudenak etorriko dira. Klimaldaketaren gatik bakarrik. Klimaldaketa izango da faktore nagusia. Ego, nagusia ez, iaia, bueno, ez hori da nagusia, gehi, bueno, globalizazioa, ez? Lehen esan dugu, ba, eltxo bat etorraiteke kotxean, bai, bai, baina Txinatik ere etorraiteke zakizzer, kontainer batetan, eta horrelako, eta ez eltxoak, bakteriak eta hainbat gauza. Bai? Eta horre gure ekosistemetan badaukate eragina, eta gure osasunean ere bai. Eta orduan gaude, interkonektatuta dagoen mundu planeta batetan, gero eta interkonektatuago ekonomia, daukaguen, ekonomia eta demografia ereduaren gatik, baina klimaldaketak egiten duena da, dena bizkortu, dena biderkatu, aukerak zabaldu, edo areagotu. Orduan, nire ikuspuntutik, osasunaldetik egokitzapen plan integratuak behar ditugu, hori Euskal Herrian eta hemengo ospitaletan hori martxan jarri behar da, ze horrek denbora eskatzen du, datuak behar dira, aurreikusi, baliabideak lortu, eta hori ez da egiten urte betean, ez da lau, ez da bost, agian 10 urte behar dira. Ba, ja, hasi behar gara. Osasuna eta klimaldaketaren inguruan, plangintza integratu bat behar dugu. Zergatik integratua? Bueno, ba, ez delako bakarrik eltxoak, bakteria bat, ez dakizer, zuzenean eragiten digutena, baizik eta ze likaigak, zelako elikadura daukagun, eta elikadura horren inguruan horrek ahalbideratu ezake gaixoago edo zaurgarriago izan edo ez, zaurgarriago baldin bazara orduan bero bolada batek impacto gehiago izan dezake zure gain. Hau da, hau ez da bakarrik klimaldaketa. Hau da, klimaldaketa gehi, hainbat, beste hainbat faktore ez, uraren kalitatea, elikagaiak, eta guzti hori da osasunaren parte. Ia guztiek izango dute klimaldaketak uraren gain, elikagaien gain izango du impacto bat, osasunaren gain ere zuzenean, eta hoiek gure osasunarean zeharka ere bai. Bai, dena korapilatuta dagoelako. Horregatik oso importantea, nire ikuspuntutik, egokitzapen plan integralak erabiltzen. Pentsatzea, nola aldai guzti hauek batzuk zuzenean eragingo digute, gure gorputzetan, eta beste batzuk zeharka. Baina zeharkakoak ez dira zergatik txikiak izan behar. Oso importanteak izan daitezke, zeharkakoak baldin badira ere. Eta denborarik ez dugu izan, ja bukatu zait denbora, baina osasun mentalaz ez dut hitz egin. Eta osasun mentala da temazo bat. Pero temazo, temazo. Eta jadanik, adiez gure institutuan, ari gara gai horretan ikertzen, klimaldaketa eta hirietan dagoen infrastruktura berdeak nola lagundu dezaken jadanik zaurgarriak edo osasun mental arazoa daukaten pertsonei lagundu alizateko, adibidez, bero bolada daudenean, babes bat izan dezaten infrastruktura berde batekin, baina benetako infrastruktura berde bat. Hala, denek daukaten aukera erabiltzeko, ez bakarrik auzo privilegiatuetan, baizik eta auzo guztietan, eta bar luze bat, ez? Osasun mentalaz ez dugu hitz egin, baina agian gehiago hitz egin beharko genuke, ez? Bueno, demografia hitz egin behar nuen, ez? Ba, libratu naiz. Baina bai, oso temazo oso importantea da, eta normalean bada gai bat agian alfombraren azpian gelditzen dena askotan, ez? Beti izango alergiak eta sistema, arna sistema eta bihotzekoak eta ez dakizer, bero bola dengatik, baina osasun mentalara oso importantea gure bizitza kalitaterako, ez? Gizarte bezala. Goizeko 9:30 inguruan hasi dugun hitzaldi sorta hau, esan bezala Elisa Sainz de Murietak buru bilduko du. Elisa, eskualde garapenaren gakoak larrialdi klimatikoaren aurrean. Horixe, nolabait, zeure gaurko hitzaldiaren izenburua, larrialdi klimatikoak ardazten duen momentu histeriko honetan, zeintzuk dira eskualde garapenean lehenetsi beharreko beharrak?
Kaixo. Bueno, benik tamin, eskerrik asko, gonbidatzeagatik, hemen egoteagatik, uste dut, oso egokia izan dela gaurko saioa, ikuspegi desberdinak ez, eta nolabait gai honen konplexutasuna oso ondo erakutsi duelako ez. Eskerrik asko ere zuei, ordu honetan, bazkalostean, eta da, hemen daukagun berotegi efektuarekin hemen jarraitzeagatik. Bueno, galdera bat. Hitz egin dugu asko, ikusiko duzue, abisu bat, bale? Lehenengo da, ikusiko duzuela irudiren bat errepikatuta, ikusiko duzue mezu batzuk besteekin errepikatzen direla. Bueno, pues hori da, azkena etortzearen arazo bat, eta bueno, barkatuko diazue. Hau inork ez duz erakutsi, así que primizia da. CO2 konzentrazio atmosferan, ez? Nolabait, hau da, gu hemen egotearen erruduna edo arduraduna. Horri ikusten duzuen datua, 1980ko otsailean hartuta da, 337 ppm, ppm da parte milioiko neurri bat, gramoak edo kilometroak izango baritz bezala, nolabait neurtzen du CO2 kopurua gure eguratzean. Eta, hemen galdera, badakizuek gaur egun nun dagoen edo zein dan maila hori baten batek baietz esaten du, aber ba, ausartzen zara? 428. Bueno, nik begiratu dudan datua, 2024ko otsailan eta batez bestekoa izan da, da 420koa, bale? Batzuetan, gertu, ondo, gertu, bai. Bueno, CO2-aren grafikak egiten du horrelako zigizaga bat, eta nik hartu dut bat azbestekoa, beraz, biak zuzenak izan daitezke. Orduan, bueno, ikusten duzuen bezala, azken 2000 urteko grafika dau eta erakusten duena da, aldaketa bortitza gertatu dela, lehen honintzek aipatzen zuen aro industrial hori hasi zanean, orduan hasi zan kontzentrazioa handitzen, eta orduz geroztik ez da gelditu, gaur egun ere oraindik ez da gelditu, jaitsi zan pixka bat pandemia garaian, baina berriz ere handitzen ari dira, aritzen ari da kontzentrazioa eguratzean, eta honekin nola bait erakutsi nahi nizuena da, aurretik daukagun erronkaren tamaina. Jolazten ari gara dadoetan munduko klimarekin. Testu inguru honetan, nik planteaten nahi dizuet pentsatzea, isurpenak direla, bainuontzi batean sartzen den ura bezala. Gure gizakiaren aktibidadeek sortzen dituzte isurpenak, sartzen dira eguratsa den bainuontzi honetan, eta bainuontziak ere badauka ustuleku bat, edo irtenbide bat, batez ere ekosistemek harrapatzen duten CO2 finkatuz. Orduan, oso simplifikatua da, Iñakik behin eta berriro errepikatu du gaur goizan gaia oso komplexua dela, eta nik erabat simplifikatzen ari naiz, baina hau ikusita nolabaiteko bi aukera ditugu, ez? Bat izan zitekeen ustulekoa handitzea. Eta hemen izan genitzake, karbonoa harrapatzeko neurriak, baina, klaro, ekosistemekin gertatzen dena da, ziurgabetasun handia dagoela, alde batetik, eta gero ekosistemak eurak zaurgarriak direla klimaldaketaren aurrean. Beraz, arrautzak saski honetan jartzea ez litzateke seguraski egokiena izango. Gelditzen zaigun beste aukera da, sortzen dituen isurpen guztiak ez, isurpenak nabarmenki jeistea. Bai? Karo, ala ere, txorrota hau gaur jeitsiko bagenu, itxiko bagenu ere, hemen dagoen ur kopurua iraganean zegoena baino altuagoa da. Eta horrek dagoeneko martxan jarri ditu aldaketa batzuk, ikusiko dugunez eta goizean zehar ikusi dugunez, aldaketa batzuk eta eragin batzuk sortzen ari dena, bero boladak bezala, muturreko gertakari gehiago eta indartsuagoak eta bar. Zer egin dezakegu klima aldaketaren aurrean? Nolabait, eta berriz ere simplifikatuz, bi neurri talde daukagu batez ere. Alde batetik, nik uste dut hau euskaratu nuela, baina, bueno, markatu. Mitigation bezala agertzen dana, da arintzea, goizean arintze bezala jarri duguna, berez isurpenak murrizteko bideratuta dauden ekimen guztiak, beste alde batetik daukagu egokitzapena, hau da, martxan dauden aldaketa hauen aurrean, zer egin dezakegu inpaktu horiek murrizteko. Noski, bien artean, badaude gatazka batzuk, Iñaki kondo azaldu duen bezala, eta badaude sinergia batzuk ere bai,
bientzako egokiak edo onak izan daitezkeen neurriak. Az gaitezen arintzearekin markatu. Hau da, Euskal Autonomia Erkidegoko isurpenen bilakaera, IOBren azkenengo inventarioan oinarrituta. Abia puntua 1980, hori da 100, horiz estatu Espainia, urdin argia da Europa eta Euskal Autonomia Erkidegoan tartean. Bueno, ikusten duzuenez, datu honen arabera, 2021 isurpenak 1980ean baino 15% gutxiago ziren. Vale? Eta egondan bilakaera izan da, ba, isurpenak handitzearena, gutxi gora bera 2008 arte, zeo zer gertatu zen, orduan, eta orduz geroztik isurpenak gutxi gora bera jeisten joan dira. Zer gertatzen da? Hemen, helburua, Eusko Jaurlaritzak esarri duen helburua dela, murriztea 40% 2005-eko abia puntu horrekiko. Beraz, nahiz eta ahalegin batzuk eta aurrera pausu batzuk eman ditugun, ba, ikusen duzuenez, esfortzua, 2030-era oraindik esfortzu handia da. Eta 2030 da, etzi. Bale? Da oso azkar egin beharreko esfortzu bat. IPCC-ek da nazioarteko adituen panelak kalkulatu du 1,5 munduko bataz besteko temperatura 1,5-era mugatu nahi badugu munduko isurpenak murriztu behar direla 45%, hau da, erdira 2030-era. Nun gaude biztanle bakoitzeko CO2 isurpen ratioak ikusten baditugu Europarekin alderatuta, bueno, ba gutxi gorabehera 7,5 tona karbono pertsonako urteko eta gutxi gora bera Europako herrialdeen erdian gaude. Bale? Badaude guk baino gehiago isurtzen dutenak eta baita ere guk baino gutxiago isurtzen dutenak. Gerturatzen bagara zeuen bailarara, ba, hemen ikusten ditugu, badakite datu asko dira, baina bueno, saiatuko naiz, hau da Euskal Autonomia Erkidegoa, ikusten dugunez energia urdinez sortzen ditu isurpenen 111 eta garraioa 135. Datu hauek publikoak dira IOBeko inventarioan, azken inventarioan, bai? Industria 120, baina ez dizkiogolako sartu energiaren kontsumoarekin lotutako isurpenak, bale? Hau da ekoizpenean, isurpenak ekoizpenean. Zer gertatzen da Gipuzkoan? Bailarako datu zehatzak ez ditu topatu. Gipuzkoan pixka bat aldatzen da, garraioak hartzen du garrantzi handiagoa EAen baino, energiak pixka bat gutxiago eta industria pitintxo bat gehiago. Zergaitik erakusten dizuet irudi hau? Ba, lehenengo pausua arintze planak edo neurriak hartzeko da, ezagutzea, isurpen horiek nondik datozen, nola sortzen ditugun, isurpen horiek. Nola sortzen dira? Pues batez ere energia ekoizterakoan, industriaren bidez, eta garraioaren bidez. Vale? Garraioa da, garraio honen 180 baino gehiago, autobideko garraioa da. Vale? Esan nahi dut, industrian aritzea, bueno, pues industria identifikatuta dago, ez? Badakizu non ekin behar duzu, baino garraioa gara guztiok, eh? Hemen azkenean, eta ez daude sartuta, bueno, pues, adibidez, nekazaritzaren rola oso txikia da, gehiena kanpotik hartzen dugulako. Bale? Hau delako ekoizpenean, sortzen ditugun isurpenak ekoizpenean. Bale? Zenolako neurriak jar daitezke edo baloratzen ari dira, eta bueno, saiatu naiz nolabait tokiko adibideak jartzen, bueno, eskariaren ikuspuntutik. Beti hitz egiten dugu berriztagarriez, aipatuko dut ere bai, baina neurri edo politika oso garrantzitsu bat da efizientzia energetikoa. Hau da, kontsumitzen ez den eta galtzen ez den energia. Vale? Eta hemen daukagu aukera bat eraikinekin lan egiteko energia efizientzia hau bultzatzeko. Baita ere, goizean aipatu dira etiketak eta horrelako bestelako neurriak. Vale? Hau eskariaren ikuspuntutik, horrelako kodeak, dakit, holakoak ez direla sortzen bailara mailan, baina udaletxeek pentsatzezaketen neurri batzuk arlo honetan hartzeko ere bai. Ekoizpenaren ikuspuntutik,
ba, berriztagarriak ditugu, nola ez? Badakit agian honetan gero sartuko garela, baino hemen ere eredu desberdinak daude. Eta aukeratu dezakegu zein dan nahi dugun eredua. Hemen jarri dizuet argazki bat, Osakidetzak hainbat eraikinetan jarri duelako energia plakak. Hau da, eraikinak dagoeneko daukagun, dauzkagun eraikinak erabili ditzakegu horrelako neurriak bultzatzeko. Ez da nahikoa izango gaur egun kontsumitzen dugun energia guztia osatzeko, baina pausu bat bada. Eta gero, tokian tokiz ere badaude energia komunitateak, energia kooperatibak. Eta euren bidez ere bideratu daiteke energiaren ekoizpenaren ikuspuntutik aldaketa. Beste neurri batzuk eta ja garraioaren sektorean sartzen, bueno, ba, hau ere, deba egoienan, ez daude 50.000 biztanle baino gehiagoko herriak, eta badakizue, isurpen gutxiko eremuak sortzen direla bakarrik, edo legez behartuta daudela bakarrik, handiak diren herrialdeetan. Bueno, gai honekin, badakit ere, ez dabeida handia dagoela, Donostikoa jarri zuet euskaraz topatu delako berria, baina bueno, Bilboko eremuaren inguruko hainbat eta hainbat titular ere jar nezakeen ere. Nik uste dut gai honetan buelta bat eman behar diogu garraio sistemari, noski, isurpen gutxiko eremuak martxan dago Londres bezalako hiri batean, orain dela urteak eta urteak. Nire sentsazioa da hemen ez garela, eta horretaz ere goizan hitz egin dugu, sentsibilizazioaz eta bar, ez dugula biztanleria integratu horrelako prozesuetan parte hartzeko, ez dugula informatu, ez dugula esan isurpen gutxiko eremuak jartzen ditugula martxan klima aldaketari aurre egiteko bai, baina beste albo onura batzuk ere dituelako, ala nola airearen kutsaduraren murrizketa, Unaik hitz egin du osasunez, nik aipatuko dizuet bakarrik, airearen kutsadurak munduan 5 milioi hildako sortzen ditu urtero. Hemen daukazue artikulo zientifikoa, eta nola erregai fosilak baztertzea milioika bizitza salbatuko lituzken bakarrik airearen kutsaduran duen eraginagatik. Bueno, badaude hainbat eta hainbat arrazoi, horrelako neurriak, klima aldaketarekin lotutako neurriak esartzeko. Klima aldaketa bat da, baina badaude beste batzuk, ez? Goizan Adrianak ere aipatu ditu onurak, ez? Eta nola izan ditzakeen beste, bueno, pues arlo positiboak, ez? Eta noski, garraio bideak, edo garraio sistema aldatu nahi badugu, eta isurpenak murritu nahi baditugu, barduan alternatibak eman behar ditugu. Beste motako mugikortasuna nahi badugu, ba, bultzatu beharko dugu garraio publikoa, bultzatu beharko dugu bestelako sistemak, nik ez nekien, baina Gipuzkoak badauka bidegorri sarea, ez dakit, badakit hemen dagoela mapa horretan ikusita, ez dakit esango didazue, gero, ondo dabilen, ez dabilen, ondo ezarrita dagoen, baina badauka plangintza bat. Eta lehen esaten nuen bezala, klima aldaketa hemen dago, eta neurri hauek guztiak, Markelek esaten zuen bezala, azkar martxan jarriko bagenitu ere, inpaktu batzuk martxan daude. Beraz, egokitu ere, egokitu behar dugu. Badakigu gainera, klima aldaketak eragin ekonomiko larriak sortuko dituela. Gu privilegiatuak gara, Europan. Beste herrialde batzuetan, egoera askoz ere larriagoa da. Eta hala ere, jasango ditugu klima aldaketaren eraginak baldin eta aurre egiten espadiogu. Zenbatekoak, Euskal Autonomia Erkidegoak, gal zitzakeen bere barne produktu gordinaren 1/3 2050ean baldin eta klima aldaketaren inpaktuei aurre egingo espalio. Eta badakigu gainera gero eta temperatura handiagoa izan barne produktu gordinaren gain izango duen eragina klima aldaketa gero eta handiagoa izango dela. Beraz da arazo bat ingurumenari eragiten diona, osasunari eragiten diona, ekonomiari ere eragiten diola. Ikusi ditugu adibide batzuk, hau Nafarroako orain dela bi urteko irudia da, suteak, hemen ez daukazu itxasorik, baina badituzue bestelako Zarautz gertu dago, ziur zuetako asko maiz joaten zaretela, baina uholdeen egon nintzen bilatzen, irudiren bat uholdeekin gune honetan, baina ez nun topatu, eta orduan, bueno, pues argazki politau jarri nuen.
Urruñan, Ipar Euskal Herrian ere bai, izugarrizko arazoak dituzte higadurarekin, lurraren higadurarekin. Eta badakigu, hau honek guztiak sortuko dituela kostaldeko azpigituratan eta barruko azpigituratan, bakarrik azpigituratan, Europan sortu ditzake 115 eta 310 milioi euroko kalteak urtero. Milaka milioiko kalteak urtero. Konturatzen ez, gorri hau ez dela oso ondo ikusten horratzetik, baina bueno, zenbakiak horiek dira, sinistu idazue. Eta barruko azpigiturak ibaien uholdeen ondorioz, ba, 67 eta 75 mila milioi euro urtero Europan. Hau, nabarmen murriztu daiteke baldin eta egokitzapen neurriak esartzen baditugu. Bale? Ia, 5 aldiz, murriztu daiteke kostaldeko eremuan eta eren bat barrukaldean. Eta horretaz gain, lehen ere aipatu denez, klima aldaketaren arintzeak ere onurak ekartzen ditu. Stern ekonomialariak orain dela ia 20 urte esarri zuen bezala, klima aldaketaren inpaktuek jarri zezaketen munduko barne produktu gordinaren 5 eta 20 artean arriskuan. Eta honi aurre egiteko barne produktuaren 1 eta 2 artean beharko genuke. Beraz, hemen ikusten duzue, Europan arintzean gastatzen dugun euro bakoitzeko, honek ematen dizkigun onurak iaia bikoitza da, iaia 2 euro. Ekonomiaren ikuspuntutik ere, zentzu osoa dauka klima aldaketari aurre egitea. Karo, zein da arazoa? Ba, inpaktuak etorkizunean datozela eta hoiei aurre egiteko inbertsioak gaur behar ditugula martxan jarri, edo alik eta azkar. Nola begiratzen diogu egokitzapenari? Ba, Adrianak azaldu duen bezala, badaukagu arriskua dela 3 faktoren kombinazioa. Gure arriskua izan daiteke muturreko temperatura, hori Bilbo da, pasaden urtean, 43 gradu. Badago, esposizio bat, hau da, bero boladaren bidean zauden ala ez, eta hemen bereziki zaurgarri, bueno, bereziki arriskuan egon daitezke, esposizio handia duten kasua da, pues, langile hauek, obrak egiten ari direnak kalean, edo kirola egiten duena kalean, bero bolada bat dagoen bitartean. Eta honi batu behar zaio, zaurgarritasuna, honetaz ere hitz egin dugu, baina klima aldaketan zaurgarrien izango dira pertsona nagusiak, osasunaren kontuan Unaik azaldu den bezala eta bero boladen kasuan, ba, gaixotasun kronikoak eta bezalakoak dituztena. Bueno, zer gertatzen da? Mehatxurik ez badago, berdin dio esposizioa izatea edo zaurgarria izatea, arriskua txikia izango da, bale? Klima arriskua beti da 3 ezaugarri hauen batura. Eta hauek kontutan hartu beharko ditugu egokitzapen neurriak jartzeko orduan. Lehen azaldu dizuet nola kostaldeak eragiten zuen Zarautzko eremu honetan eta hemen ez dakit atzetik ikusten duzuen, baina Zarautzko fronte honetan jartzen dituzte egur batzuk, ba, kalteak murrizteko, bai? Beraz, esposizio hori murrizteko neurriak ere jar daitezke klima aldaketa edo inpaktu horren bidean ez egotearren. Beste neurri batzuk, ba, onintzerekin daukate zer ikusi, adibidez, alerta goiztiarrak, larrialdi sistemak, hoiek herri mailan ere egon daitezke sarrita, eta gero komunitate antolaketa eta sareak izatea, jendea lotuta izatea, ez? Ez lotuta baizik eta izatea sare bat eta babestua egotea, ez? Hiri plangintzaz hitz egin dugu, hau da argazki bat, Nueva Yorkena, badakit, ez dala eskala bera, baina badaude milaka eta milaka hiri munduan neurriak hartzen ari direnak klima aldaketari egokitzeko, badaude batzuk deitzen denak pues, frontrunners edo aurretik doazen hiri horiek, Nueva York bat da, claro, Sandy hurakanaren ostean hartutako neurri asko dira, baina nik uste dut hemen mezu esan behar duela, ez dugula itxaron behar horrelako gertakari bat jaso arte, ez, ekin diezaiogun hori gertatu baino leno. Kopenhage da horrelako beste hiri bat, eta hau da adibidetxo bat, non sortzen duten neurri bat deitzen dioguna malgua. Hau da, egin diezaioke aurre, etorkizuneko egoera desberdinei eta gainera funtzionalidade anitza dauka. Zergaitik, ba, hemen sortu duten parke honek,
horrelako muturreko euri jasak dituenean bildu dezakelako ura eta ekiditzen du kaltea ba, pertsonengan eta alboko eraikinetan. Izan behar gara nik uste dut ba, sortzaileak kreatiboak, ez? Horrelako neurriak pentsatzeko orduan, ez bakarrik euria jasotzeko bideak sortu, baizik eta sortu hiri bat bizigarria, ez? Euri jasa edo inpaktua ez dagoen bitartean disfrutatu daitekena, baino prest dagoena inpaktua etortzen denerako. Azken mezua, hau da Australiako hiri bat, hemen ikusten duzu temperatura 60 gradu, 61 bat asfaltoan, 60 gradu asfaltoan, zuhaitzak dagoen lekuan 34. Naturan oinarritutako neurriak, hau Bartzelona da, refugio klimatikoak edo babes klimatikoak sortzen, naturak lagun diezaguke hirietan ere bai horrelako guneak sortzen, eta beharko genuke, ze gainera dira neurri batzuk, ez dituztenak horrelako inbertsio handiak eskatzen. Ez? Beste adibide bat, teilatu berdeen estrategia Hamburgon, eta bi mezu amaitzeko, bat, gai transversalak, bidezko trantzizioa. Markelek aipatu du pizkatxo bat bere hitzaldian, baina noski egongo dira galtzaile batzuk trantzizio honetan, batez ere erregai fosilekin lotutako sektoretan lan egiten dutenak, eta horiek horientzako alternatibak bilatu behar dira. Bidezko trantzizioaren kontzeptua horretan datza, gero eta gehiago entzuten ari da mundu mailan, hau da, munduko lan elkartearen txostena, baina horrelako hainbat eta hainbat daude, uste dut bereziki garrantzitsua dela bidezko trantzizioaren kontzeptua batez ere debagoienan. Zaurgarritasun handien daukaten pertsonak beti buruan izatea, plangintza egiten dugunean bai egokitzapenerako eta bai ekiditerako. Norentzako ze arrisku di aurre egiteko pentsatzen ari gara neurri hau, norentzako izango da onuragarria, nork ordaindu beharko du neurri hau, nori egingo dio ondo eta nori egingo dion txarto. Beti buruan zaurgarrien direnak. Eta besterik ez eskerrik asko, markatu atzegapena. Eskerrik asko zuri ere baita, Elisa, eta orain berriz ere, zeuena txanda norbaitek, hemen esandakoren inguruan, zerbait esangurako balu, aipamenen batekin, galderaren bat, hausnarketaren bat. Detaiatxo bat bakarrik, nik Holandan da ez dan zego, baina telefonoz eta inbat iruditzen eta ikusi dut Holanda mailan eta ja, leku askotan doiezela kaliak kendu errepidea, bidegorrixak eta zelabait kanalak be tapatuta usanak eta berriro zabaltzen eta zuhaitzak eta hori badator, ez? Osa, egiten dabil, gu atzetik gabitz. Oso atzetik. Bai, aber, nik uste dut, pues, pixka bat kostatzen zaigula inertziak apurtzea. Eta jarraitzen dugula, oza, errezago delako lehen aipatu da, ez? Errezago delako dakiguna egiten jarraitzea beti bezala, ba, aldaketak sartzea baino, baina nik uste dut konturatu behar garela neurri berdeen inguruan, ez? Direla atseginak, jendeak baloratzen ditula, dira merkeak, konparatuta beste horrelako neurri batzuetan. Konurak dituzte, jendeak egin dezake kirol gune horietan. Bioaniztasuna, noski ez dute esango, gorbeia bezalako bioaniztasuna egongo denik, Arrasate erdigunean, zuhaitz batzu jarri ditugulako, baina baditu, bueno, bestelako aniztasun maila batzuk, ez? Horretaz jabetzen garenean, ba, nik uste dut aurrera ingo dugula pixka bat atzetik bagaude ere. Bai, Elisa, esan duzu grafika batean emuten dugu etxeko lanak itxen bagabizela, ze 1,5 murriztu dugu CO2a 80-tik, zakize urtetara. Baina hor, hemengo produzinua kanpora fandienien sortu dan CO2a be kontutan hartzen da? Ez nago, ziur. Bezu baikorra ematen dugu, ostra, ja 1,5 indu. Nik uste dut bai ez, kontsumo maila ez dugu jetxi. Kontsumo maila ez da jetzi, ez. Baina beste modu batean, sortzen da. Hor, uste dut Markelek ere erakutsi du dikapol edo nola azkunde ekonomikoa eta CO2 isurpenak ere banatu daitezkeen. Hor egon daiteke
esan nahi dut, kanpotik datorren, bai, badaude ikerketak horren inguruan, eta kontutan hartzen dutena ere, kanpotik etorritakoa. Beste modu batean sortzen delako, adibidez, industriak egin duen alegina efizientzian, energia efizientzian, azken, 30 urtetan horrek impactu handia izan du adibidez, isurpen, karo, hori, mitigazioa da, arintzea da, ez beste politika batzuen ondorioa da. Eta gainera, industriari interesatu zaion gauza bat da. Ze eraginkortasuna azkenean, ba, bere kontuetan ere eragina duelako. Baina horrek eragina izan du murrizteko orduan. Gertatzen dena da, karo, murrizte mailak askoz ere handiagoak direlako. Eta orain, heltzen da, bueno, pues, erresagoa zen hori egin dugu, eta orain gai korapilotzuak falta zaizkigu, ez? Unai, esan, lasai, uste. Ez, osea, oso galdera ona da, ze azkenean ikusi behar dugu edo ekoizpena edo kontsumo aldetik begiratu ekuazioa, ez? Nik uste dut ez dela asko aldatzen. Badaukagu irudimena, baina eske enpresa kanpora doaz eta Txinara eta egia da, hor badago efektu bat, baina ez da uste duguna bezain handia. Ez? Uste dugu baietz, badago hor portzentai bat, baina ez da aurkeztugunaren ezagut historiaren aldaketa nabarmen bat, eh? Gero ere dago kontsumo aldetik, ze guk nondik kontsumitzen ditugun gauzak, ez? Bai. Adibidez, eske adibidea tipikoa da. Erakustezu ze herrialde emititzen dituzten, CO2 isurpen gehien eta te gustezu Txina. Ba, beti izan da Estatu Batuak, orain Txina, dago podiumean, goian, baina, klaro, eske Txina da gure ekoizpen fabrika. Ja, dakagun guztia, igual hau ere, bai, Txinati dator. Orduan, kao, Txinoak eta Txinoak, ja, Txinoak ez, guk daukagu erantzukizun bat, ze kontsumitzen dugu, nondik eta kartzen ditugun gauzak, eta ezak, igual Iñaki komentatu du, uraren inguruan, baino, nik, areagotxe dizueten mapa horretan, no, konfliktoak eta leku aridoak edo lehorrak diren lekuetan, hortik ere guk elikagaiak importatzen ditugu. Eta hor ura dago, elikagai horiek ekoizteko izugarrizko ur pila erabili behar izan dute, eta guk elikagai horiek jaterakoan ur hori, hango ura erabiltzen dugu. Zo, hango herrialdeak utze ditugu askoz ere ur gutxiagorekin. Orduan, oso interesgarria da ekuazio horretan, ekoizpen aldetik edo kontsumo aldetik non jartzen dugun begira da. Gauza pixka aldatu daitezke, osea, jartzen ditugu beste betaurreko batzuk, galdera berriak egite ditugulako. Bai? Eta galdera horiei erantzuna ezberdina da, ekoizpena edo, baina uste dut efektu netoa biz Euskal Herriako edo ekoizpena, osea, CO2 isuriak ekoizpen aldetik edo kontsumo aldetik ez dela hainbat aldatzen. Igual ekarri berri izan genituen datu horiek. Eta Europarako ere ez da oso, badago, aldaketa txiki bat, baina ez da oso nabarmena, eh? Osea, kontsumoaren ikuspegitik ere badago urrengo grafika, eta gonintzen zalantzan bat jarri do bestea. Hor, aldatzen da nabarmen industriaren pisua pixka bat handitzen delako, energia asko kontsumitzen duelako, eta baita ere etxe bizitzena, baguk ere energia kontsumitzailea garelako, eh? Baina, bai, ez dago hainbesteko eragina. Dena den... Kontutan hartu garraioa, eske garraioa da Akilesen orpoa, hemen. Bai. Osea, Europan, eta hemen ere bai. Eta horrek zehartzen zuen, 140 iaia, ez? Bai. Eske ja, bakarrik horrekin, horrek eragiten duena da, bai, industria da 120 eta energia sorkuntza 115 edo, ja, baina eske da, azkenean, trantzizio energetikoa ez da bakarrik energia ekoiztea, da, energiaren erabilera murriztea. Hori da lehenengo pausua. Hori da lehenengo pausua. Osea, freno, osea, desazeleratu kotxean. Zeite zu, azkarrago jun, ez. Oina, azeleratik atera, ez? Eta gero hasi frenatzen. Edo martxakin frenatu, ez? Ba, hori da oraindik egin behar duguna, eta ez, kotxea handiago bat, errepide politago eta zabalago bat, ekoiztu eta energia gehiago behar dugulako, ez? Eta nik uste dut hor, oraindik ez daukagula oso argi, gizarte bezala, zerekin hasi edo elkarrekin gauzak egin, baina elkarrekin egitea ez erresa da, baina baliabideak dira direnak, eta normatiba dira direnak, eta oso polita izango litzateke dena elkarrekin egitea, baina
Batzutan ezin da, eta nik uste behar duguna da lehentasuna jarri. Sektore bakoitzean, elikagaiak, natur ingurunea, nekazaritza, dena, hor bakoitza jarri beharko lituzke bere helburuak, ez? Markel, zukere... Bai, osatzeati bakarrik, konsumoan oinarritutako datuek ere esaten dute deskarbonizazio prozesori errada dela. Eta azken uste dela, Europa mailan ehuneko azken urteetan, azken urte gutxitan ehuneko zazpiraino jetxi dela. Espainian bertan ere, Europako herrialdetan hori da paradigma oso kurioso bat gertatzen ari dena gaur egunen isuriekin, eta da, eta konsumoan oinarritutako isuriekin. Eta da, herrialde aurreratuenak, eta hor, bi aspektu importante daude, baina herrialde aurreratuenak behaien barne produktu gordina jetxi gabe, isuria geizten ari dira desente, kontuan izan, ehuneko zazpi pasatxoak, guen pixka gehiago izango da dala, Pariseko akordioa betetzeko urtero buruztu beharko genuken kantitatea iristeko, 2050ean, 1,5 gradu hortara. Guen, ehuneko zazpi hori sortzi terdi izango da, denbora galdu deulako, baina tira. Eta ehuneko zazpitik gorako murrizpena onda Espainian, da Europan eroso antzeko. Da, Europako herrialde asko murrizten nahi dira behaien isuriak, ez 1980ak hartuta, zer orduan are gehiago. Baizik eta azken bi hamarkadetan. Produkzio oinarrituta, eta bebi faktore nagusi, bat, badago nolako geldialdi bat, produkzioan, fabrikazioan, Europa batez ere, ikusten da, konsumo elektrikoa didez geizten ari da. Igotzen, elektrifikatzen ari gehan enean, konsumo elektriko totala geizten ari da, irrealde batzutan. Hortak, nahi du badago la horrelako geldialdi txiki bat, ez da esanguratsu, baina badago. Eta bi, eta garantzitsuena da, energi berriztagarriena. Energia berriztagarriak, sare elektrikoan, mix elektrikoan duneko 50-etik gora daude herrialde askotan, Espainian bertan. Kaso hortan, oazia Euskadi da, uneko amarre egizten ez denean, baina tira. Realidade bada eta realidade oso esanguratsu bat. Eta paradigma da, herrialde aurreratuak, ardura gehiena daukaunak emisioekin, aigela nola bai murrizten emisio horiek, eta herrialde, esango dugu, garapenean dagoen herrialde, bat China, India, unek zan duzela China, guain momentuan dela, per capitara egizten balin baga, podimetik ateratzen da China, baina oso, globalean, oendikan ere, helengo postuan dago. Eta China, India, Brasil, Rusia, beste herrialde batzuk, horienik ere emisioak ez dute desakoplatu nola baita. Azkuntza oso ondi baten eta oso bortziz baten daudelako, nahiz eta Txinak berriztagarren implementazioa ondien egin duen munduan azkena markadan. Baina hori realidade bada. Desakoplamendu hori realidade bada. Nahikoa ez da, Elisa berak erakutsi du, nun deagon aldapa horrendik gehiago murriztu behar da. Baina hori horrela bada. Beste galderarik. Lehen, unai osasun mentalaz hitz egiteko gogoz geratu zara, ez dakit horren inguruan zerbait sakondu nahiko zenuken edo? Ez, baina, bueno, bakarrik esan oso gutxi dakigula. Osa, bakarrik, oraindik hemen eta hemen Euskal Herrian ere oso datu onak daude, osasun mentalaren inguruan, beste herrialde batzuken konparatuz. Osasun departamentuak urtetan nahiko jarraipen ona egin dula, baina ez gaude erabiltzen. Oraindik hiri plangintzetan eta gauza horiek ez ditugu kontutan hartzen. Osa, datuak bai, badaude, baino plangintzan dauden pertsona horiek ez dituzte aldagai hauek hartzen, hiriak berrantolatzeko garaian, eta porun lehen esan dugun bezala, osasun sistema publiko integratu bat behar dugula, ere esan beharko guneke, hiri edo lurralde plangintza integratu bat behar dugula. Eta ez dauzkagu. Herrialde honetan, tamalez, ez dauzkagu horrelako ikuspegi integratu, beharrainako integratuak. Eta hor hemen hor ere, nik uste, Euskal Herrian daukagula gabezi bat. Eta, nik beti txapa berdina botatzen dut, ez? Zade, diru kajoi dazkagu, eske gure marko mentala da jasangarritasuna dela ekonomikoa, soziala eta ingurumenarena. Eta nork demontre esan zuen hori. Nork demontre esan zuen 1980garren hasieran hori horrela dela. Nori okurritu zitzaion ideia hori. Ostia, ba, kriston marketing polita izan da, ze dramazkigu 30 urte ideia horrekin. Eta denok sinisten dugu hori, eta agenda 21, eta hiru kajoi daude, eta hor tartean hirurak elkartzen diren puntu paradisiako bat lortu dezakegu. Ostia, baina hori da mapa mental bat, hori da gure errealitatea ulertzeko modu bat. Bat. Baina badira hainbat modu jasangarritasuna ulertzeko. Eta beti txapa, nik ematen dut. Eta beste batzuk ere bai, eredu sozioekologikoa hitz egin behar dugula.
eta ez ingurumen ereduaz, eta ekonomia ereduaz, eta gizarte ereduaz. Osa, integra, osa, eredu mentalak ere integratuak izan behar dira, ez? Eta oso urruti gaude horretatik. Eta orduan egiten ditugun galderak oso sektorialak dira. Eta oso sektorialak direnez, edo bai energian, edo bai osasunean, edo bai egokitzapenean, edo bai hartzen dugu ideia bat, eta ideia horretan hor mikroskopioa jartzen dugu eta zer egin dezakegun gai honen inguruan. Baina hori egiterakoan, eta zientziare horretan nahiko ona da, hor jute mikroskopioa hartu, ta, optimizazioak eta, baina alde batera uste maldin baditugu ze zeharkako loturak dauden beste sektorekin, beti, normala denez, oso intuitua denez, izugarrizko akatsak egingo ditugu. Eta, baina horrela gara, nahiko simpleak gara alde horretatik, eta asko kostatzen zaigu, eta unibertsitateak ere horrela daude antolatuta. Lizentziatuak ateratze ditugu gure unibertsitateetatik, normalean oso ikuspegi sektorialekin. Eta bakoitza doa bere esparrura, industriara, MCC, edo ikerkuntzara, baino arlo batetan bakarrik, edo hiri plangintzara horretara bakarrik, edo ur kudeaketara eta horretara bakarrik, normalean kontutan hartu gabe, oso arilkatutako errealitate bat daukagula, eta noski ezin dugula dena kontrolatu, ezinezkoa da. Baino konplexutasunaren dimentsioa pizkat handitu behar dugu, eta aukera dazko gure egiteko. Dakagu inteligentzia kolektibo nahikoa eta teknologia, orain dela hogei, edo inkluso 10 urtetako galderak pixkat hobetzeko, ez? Eta hortik uste emaitza edo ondorio ezberdinak atera izango ditugula, ez? Eta asko kostatzen zaigu hori ulertzea. Zuk esan dezula normalean beti egiten dugula, dakiguna egiten. Eta zenbat kostatzen zaigu mentalki muga horiek apurtzea. Ez gaudo dituta. Nik uste dut, adibide, azken boladan, askontzuten da One Health, ez? Osasun bakarraren adibidea. Eta hori oinarrituta dago, osasuna izan behar duela, ingurumenarena, ez? Eta hemen nik uste dut asko ikasi genuela COVID-arekin, eta nola habitaten galerak ere eragina zuela, gaixotasunak gizakiaren gana pasatzeko eta bar, animaliena eta gizakiena, ez? Esan nahi, igual... Hori da oso kasu batzuetan, bai saiatzen ari dira osasunaren kasu adibidez, ikuspegi zabalago bat izaten eta agian joera hortik joan beharko luke, ez? Kostatzen zaigu noski, baina bai, oso adibide ona da bai. Bai. Ba, Unai Pascual eta Elisa Sáenz de Murieta, orain bai eskerrik asko. Bioi ere gaurko zuen ekarpen hau egitearren. Eskerrik asko.